Koldo? Ikusten baduzu ongi, beste galdera bat egingo dut, Denbora aurrera du bestela gainera, galdetu ingo dut, Koldo. Bai, segi horrela. Zein da The Simpsons familiako alaba zaharrena? Joritza. Bai, puntutxo bat. Marrazki bizidunetako pertsonaia hitz egiten ikasi zuen lehena, Joritz. Mickey Mouse. Bai, 2 puntutxo. Anari nahiko garbi dago, ez oso garbi. Bestela aurrera, Joritz. Aurrera. Botikak edo medikamentuak ikertzen dituen zientzia. Farmakologia. Oso ondo. Bai, Joritz? Aurrera orduan, hizkuntza baten osagai eta egitura linguistikoen multzoa. Koldo, Gramatika. ondo. Eta, zeuretza daukera, Koldo, denbora bukatu baita. Ai, Anari, idea jakin arren, galdu egingo naiz berriz, baina nora? orduan erremote eman behar dio Joritzi. Baina bidea jakin arren galdu egingo naiz betriz. Bale, nizun dut Koldo. Oso ondo. Baina bidea jakin arren galdu egingo naiz berriz Anari abeslari askoitiarrak abesten duen abesti bateko zatia. Ea, markagailu horiek, nor da azken txanpara, eta, Koldo 156 puntu eta Joritzek 226. Beraz, Donostiarra garaile gaur, Koldo. Bitxu. Errege, egun bateko edo biko erregea. Ez da gutxi, beste batzu gutxiagotan izan dira. Koldo, zenbat irabazi duzun esango dizut orantxe, oker espanaiz, 200 euro. Hori da, atzoko 200 euroak. Hoixe, lehen baino gehiago daukat. Bilborako peajeak eta ordaintzeko behintzat. Koldo, plazerra zuzautzea eta hemen izatea. Berde. Ongi izan. Eskerrik asko.